Haupa, Inigo naiz, eta, bueno, gaur zezen plazan jolasak antolatu ditugu kuadrin artean. Bueno, berez, ondo egon da, talde txiki bat gera, 5 pertsona edo, eta gero, bueno, eskerrik asko Joseba, izan da dinamizatzailea, eta ondo, zailtasunak egon dira, talde batzuk azken momentuan falta izan dira, eta, bueno, jende asko, pues, zikira resaka haindik dakate, baina ondo egon dira. Beste urteetan, pues, 2 kuadrilla berdinak irabazi dute, eta, bueno, aurtengo jokoak izan dira, pues, zikira froga bat, pues, berriz ere, 2 gizonezko kuadrillak irabazten bat zuten, pues, zerbait egin beharko genuen, zerbait aldatzeko, eta eske bestela, pues, baino aurten ondo, neska talde bat lehenengoak izan dira, bueno, bigarrenak, baino joko guztietan lehenengoak izan dira, así que ondo, pozik gaude.